argi eta ozen diogu, maiatzaren 24ean Durangon irabaziko dugu. Eta ez soilik Durangon. Euskal Herria Bilduk osatzen duen alternatiba eta fronte zabala, Bizkaia eta Euskal Herri osoan edatuko da. Gutxi batzuen onurako eta herritar gehienen kalterako diren HT edo frakina bezalako proiektu zentsugabeak geratzeko eta justizia sozialean eta ingurumen errespetuan oinarritzen dan eredu soziala ezartzeko. Gobernu eta esparru berriak irabaziko ditugu igandean, utopia, errealitate bihurtzea lortuko dugu domeka honetan. Bizkaia barrirako bidea egiten ari gara. Herri mugimendua eragile sozialikaz, sindikatu eta enpresa txikiekaz batera. Nahikoa da, amaitu da herrialdea batxoki baten moduen kudeatzeko sasoia. Lagunkeria eta ustelkeriagaz amaitu behar da. Urduri dauz, eta horregatik errespetu faltan jausten dira behin baino gehiagotan. Ideien eztabaidari beldur direz. Ortuzar, Rementeria eta konpainia urduri dauz. Beldurra daukie ideien eztabaidari. Azken hamarkadetan boterean egon direlako. Eta Jose Luis Bilbao Jauna berak azaldu zauenez, isiltasunaren legea nagusi izan dalako haien negozioak eskutatzeko. Duela lau urte, gure botoa Euskal Herrian garai politiko berri bat irekitzeko giltza izan zen. 300.000 giltza Euskal Herri osoan. 300.000 giltza demokraziaren, bakearen eta askatasunaren alde. Lau urte beranduago, EH Bilduren botoa da Euskal Herrian bakearen, askatasunaren eta eskubide guztien aldeko boto bakarra. Lortzeko tresnarik eraginkorrena.